Herriko ondare naturala berreskuratzen eta danon esku jartzen gabitz. Eskuz esku danon neurrirako naturra izialdia sortzen. Baserri auzoak hobetzen gabitz eta dagokixen balioa emuten. Herriko natur ondarea berreskuratzen. Arrasatearron aizialdia naturara geixa hurbildu guran. Ondare historiko kulturala berreskuratzeko, adituek egindako ikerketei esker jakindou, Mietxerreka auzoan dagoen Sanbaleixo baseliza izan zela Mietxerrekan aritzen ziren mehatxarien kofradia eta bilgune. Berezko basoa hasten usteaz gain, bertako espezieak landatu eta mailak, aulkiak eta panel informatiboa jarriko ditugu Mietxerrekan. Eta Bizkaiarekin lotura zen errege bidezati bat berreskuratzeko egokitze lanetan ari gara, posible eginez Mietxerrekara lengo errege bidetik joatea. Urtze txikira zamur eta gustura igotzeko bidia ingo, bertako parajiaz gozatzeko aukeria eukideigun. Europatik datozen jarraibidiekin gure espezieak berreskuratu eta kontserbatzen diardou. Elurzuloa, gure historiaren lekuko. Kurtze txikirako ibilbidean zier berau bizitatzeko aukeria be izango da. Arrasatearron bidie naturala,